Lortu ditu Hartree'ren ekuazioak, hauek direnak, baina oraindik aztertu behar dugu ea nola garatu ditzakegun hauek. Ze ekuazioak nahiko itxura konplexua dutelako. Bueno, lehenengo eta behin gogora ezagun zeintzuk diren, lortu ditugun Hartree'ren ekuazioak, hauek dira Hartree'ren ekuazioak, non hementxe agertzen da I elektroiak nabaritzen duen beste elektroiek sortutako energia potentzial efektiboa eta bereri dagokion adierazpena hementxe duguna da. Izatez, adierazpen hause, klasikoki ulertu indezakegu. Hementxe daukagun adierazpena dugu J-rekin lotutako uin funtzioaren dentsitate probabilitatea eta bider E egiten badugu da J elektroiari dagokion karga dentsitatearen baliokidea izan daitekena. Beraz, hementxe dagoen adierazpena da I elektroia eta J elektroiarekin lotutako energia potentziala. Eta batukaria egiten badugu J elektroi guztien gainean, orduan hementxe daukagun adierazpen hori izango litzateke I elektroia beste elektroi guztiekin duen energia potentzialaren adierazpen klasikaroen baliokidea izan daitekena. Nolabait klasikoki ulertu indezakegulako. Bueno, gero bestaldetik hementxe dugu nukleoak sortutako energia potentziala. Eta beste elektroiek lortutako energia, beste elektroiekin duen energia potentziala gehi nukleoak duen energia potentzialen batura egiten badugu, hori da UI deitzen dugun UIren adierazpena. Hau da, elektroiak jasatzen duen energia potentzial efektibo osoa. Bueno, orduan, hauek dira Hartree'ren ekuazioak, non itxuraz ikusten badugu dira Schrödingeren ekuazioaren antzekoak. Itxuraz baino ez da, printzipioz hauek beste jatorri bat dutelako, ez? Energiaren minimizaziotik datorren uin funtzioen ekuazioak ditugu. Baina itxuraz osaltzekoa da, hementxe dugu autobalioa izango liateken, hementxe autofuntzioak izango liateken, eta Hamilton darra hau izango genuken. Hori bai, hemen guretzat gure hurbilketa, Hartreeren hurbilketa horretan, oso importantea dugu eremua zentrala izatea, energia potentzial efektibo osoa zentrala izatea, eta ez da bat ekarpen honengatik. Eta guri batez ere interesatzen zaigu zentrala izatea, zergatik, aliketa simple egiteko, hurbilketa aliketa erratzen egiteko. Ze, daukagun energia potentzial osoa zentrala bada, orduan aurkitu dezakegu, hementxeagoen Hamilton dar horren eta L-karratu eta L-zetaren aldibereko autofuntzioak. Eta L-karratu eta L-zetarenak ezagutzen ditugu, harmoniko esferikoak dira, beraz bakarrik eratzen zaigu R-ren modularen menpekoa den ekarpena. Beraz, dimentsio bakarreko ekuazioa bihurtzen zaigu, hementxeagoen ekuazio osoa. Bueno, beraz, zenolak hurbilketa hartzen dugu hau? Orduan, horretarako hartuko dugun hurbilketa zer izango dugu. Egingo dugu honen angelu guztiei dagozkien energia potentzial efektiboen batura egingo dugu zati angelu guztien batura. Hau da, egingo dugu angelu guztien gaineko energia potentzial efektiboaren batez bestekoa. Beraz, hartuko dugun energia potentzial efektiboaren hurbilketaren zentrala, beraz, R modularen menpean bakarrik izango dugu, horretarako egingo duguna izango da angelu solido guztien, irudimintxoko angelu solido guztien batura, eta energia potentzial efektiboi dagozkien batura, zati angelu solidoen kopurua osoa, nola baita esatearren, bai? Diferentzial omega horren integral laupi dugu. Gora ezazue, angelu solido horren adierazpena dela, sinu tita, diferentzial phi. Eta horren integrala laupi dugu. Bueno, beraz, hau izan da, orduan honekin eraiki dezakegu zein den, kasu honetan izango genuken UI osoa, beraz, UI osoa zentrala izango dana, energia potentzial osoa izango da, hementxe, energia potentzial efektibo zentrala gehi nukleoak sortzen duen energia potentziala. Zenbaki atomikoa erre badugu, hauze, beraz. Bueno, bai, ebatzi dugu, aztertu dugu, dauko hurbilketa zentrala, baina ekuazioak ikusten baditugu mustrosoak dira. Ordan nola ebatzi ditzakegu ekuazio hauek, nola ekuazio honetatik atera ditzakegu uin funtzio horiek eta autobalio horiek, eta horrela eraiki sistema osoari dagokion uin funtzioa. Sistema osoari dagokion uin funtzioa ikusten zuen ez da, elektroen bakoitzen uin funtzioen biderkadura, Hartreeren hurbilketan, partikula independenten hurbilketa erabiltzen dugulako. Zer esanik ez hurbilketa bat da, baina oso hurbilketa interesantea, zenbait interesanteak lortzen direlako. Bueno, nola ebatzi egin dezakegu hauze?
zer esanik ez, hementxe daukagun irtenbide bakarra da, irtenbide numerikoa, baina nola egin dezakegu? Ze, claro, numerikoki ebasteko ere, hementxe daukagun ekuazioa, horretarako, claro, ezinbestekoa dugu hau ezagutzea, eta oraindik ez dugu ezagutzen honen adierazpena. Orduan, ze egin dezakegu horretarako? Bueno, horretarako egingo duguna ondorengoa egingo dugu. Ze estrategia? Erabiltzen den estrategia, eta hori da hementxe bere ekuazio hauek lortzeaz aparte jartien hurbilketa interesantea, bueno, ekarpen interesantea dugu, berak garatu zuela estrategia egokia, efikaza zana hau ebasteko, da metodo autobateragarria erabiliko dugu. Eta zein da metodo autobateragarri hori? Hauxe dugu. Horretarako, lehenengo hasteko nolabait, egia da oraindik ez dugula ezagutzen zein den uiren adierazpena, baina zeo zer bai ezagutzen dugu. Adibidez, uiren limiteak ezagutzen ditugu. Badakigu ze adierazpena izan behar duen R0 doanean bakarrik nukleoa ikusten duenez I elektroia, orduan bera adierazpena izan behar du -lau pi espedero Z ekarratu zati R, derrikorra zauze, eta R infinitorantz doanean, orduan, karo, erabat anpata iotu ezagungo litzateke nukleoa, elektroi batekin izan ezik, ze bera urrun dagoelako. Orduan, energia potentzial efektiboa dugu positiboa kasunetan, positiboa ez barkatu, negatiboa, zati R, bai? Bueno, hauek dira ezagutzen ditugun limiteak. Bueno, orduan, ze egingo dugu? Lehenengo pausua bezala, beraz, egingo duguna, berriro jarriko dugu hemen, nolabait, badakigu zeo zer honen inguruan, orain arte dakiguna da, limiteak bai ezagutzen ditugula, orduan, 0 den holan dijoa, R infinito doan holan dijoa, eta tartean zer? Egingo dugu hemen alako hasteko nolabaiteko interpolazioa. Eta interpolazio bat egiten dugu. Zer esanik ez, zehatza ez den bat. Eta interpolazioa izango da gure hasierako energia potentzial efektiboa. Hasierakoa. Bueno, segiten du horrekin. Horrekin egingo duguna, izango da joan jartien ekuazioetara, eta ebatziko dugu jartien ekuazio horretara, hau izango litzateke ui horri, beraz, hasteko daukagun energia potentzial efektiboa, eta energia potentzial efektibo horrekin lortuko genuke behintzat lehenengo uin funtzioak eta autobalioak, bale? Beraz, horretarako egingo duguna izango da ebatzi jartien ekuazioak lehenengo saiak, energia potentzial guztiaren lehenengo saiakera horrekin. Hori da egingo duguna. Eta horretarako, interesantea da, kontutan hartzea, beraz, egingo duguna izango da, berriro, horretarako da, lehenengo saiakera horrekin, interpolatuz lortutako honeko saiakera, kalkulatzen dugu lehenengo uin funtzioak eta lehenengo autobalioak, bale? Karo, ez da maitzen zer esanik, hau ez dira zehatzak, hau ez dalako zehatza, horren segiten dugu, hauek erabiltzen dira zetarako ui berria kalkulatzeko. Ui berria baita zentrala da kalkulatzeko. Eta hori deituko diogu bat, oraintxe. Hau, hasiera, hau da, bigarren iterazioan duguna da bat deituko diogu, eta horrekin kalkulatuko genuken, iterazio honi dagozkien autofuntzioak eta autobalioak. Berriro egingo dugu, autofuntzio hauekin kalkulatzen dugu urrengo energia potentzial efektiboa. Eta horrekin lortzen dugu berriak direnak, bai uin funtzioak eta autobalioak, baina da energia potentzial efektibo honi dagozkien autofuntzioak eta autobalioak. Bueno, hementxe interesantea da goratzea gauza bat. Hementxe lehen aipatu dugun bezala, hementxe dauzkagun uin funtzio horiek, hementxe dauzkagun uin funtzioak orokorrean, hauek izango dute, bai, erradia den ekarpen bat, eta hori da ebatzi behar duguna, eta elekarratuta, lezetaren aldibereko autofuntzioak izan da, ekarpen angeluarra badakigu direla harmoniko esferikoak. Beraz, hau da batez ere guk jartien ekuazioak ebasterakoan, ebatzi behar ditugun ekarpenak. Ikusten duzuen ez hemen, dimentsio bakarreko ekuazio diferentziala izango denuken, R-en menpeko ekuazio diferentziala. Beraz, nahiko printzipioz erraza duguna ebasteko eta holakoak. Eta
numerikoki ebasteko, itzelesko erraztasuna ematen duena. Ze bestela, izango genuken ekuazio, 3 dimentsuko ekuazio izango genuken. Eta horrek itzelesko zailtasuna dauka. Bueno, eta hau, bai, jarraitzen dugu, baina noiz arte jarraitu behar dugu, noiz amaitzen da hause. Printzipioz, suposatzen da, hau honek eramaten digula emaitza zehatzetara, ordan jarraitu ezkero, iterazio hauz, infinito aldiz, emaitza zehatzetara eramango gaituela. Ez du zertan eta, baina orokorrean bai dala nahiko eraginkorra. Ordan, noiz efektiboki, baina praktikoki, noiz geldituko gara. Horretarako, eskatuko diogu alako zehaztasun limite bat lortzea, eta horretarako, agian oinarritu gaitezke, autobalioetan. Esate baterako, esan dezakegu nolabait n iterazio batean gaude, aurreko iterazioan lortutako autobalioak, eta iterazio horretan daukago autobalioen arteko diferentzia beraz, diferentzia erlatiboa izango litzatekena, izatea guk nahi dugun limitea baino txikiagoa. Txikiagoa do berdin ez dauken inolako zentzuri jartzea, limitea nolabait jartzen dugu, txikiago izatea. Beraz, hau izatea, esate baterako, 10/-3 baino txikiago izatea. Honek azken finean guk markatzen dugu. Eta hau izatea edozein autobalioetarako. Hau lortzen dugunean, orduan, nahiko ziur egon gaitezke, nolabait emaitza zehatzera heldu garela, eta orduan, gelditzen dugu prozesua, eta orduan, geratzen gara, azkeneko iterazioan daukagun autofuntzioan eta autobalioekin. Eta autofuntzio horrekin, eskatzen diogu sistemari, Paulin-Escusu printzipio betetzea, eta nidagokione lako energia mailak izango dituzken, eta orduan energia maila horiek, ongoria betetzen nolabait behekotik, hementxe jartzen hasiko ginateke nolabait elektroiak jartzen, kontutan hartuta izpina, eta horrela, eraiko genuken, sistema osoaren uin funtzioa, hori da lehen esan dugun bezala, sistemari eskatuz, Pauliren esklusio printzipioa betetzea, eta horrek esan nahi du, behintzat, ezin direla egon, bi elektroi zenbaki kuantiko berdinarekin. Beraz, hementxe aztertu egin dugu, nola praktikoki ze estrategia erabil dezakegu jartien ekuazio horiek numerikoki tratatzeko. Hori alde batetik eta gero bestatetik zenolako hurbilketa egin dezakegu energia potentziala zentrala ez den energia potentzial efektio hori zentrala izateko, alako bater besteko hori eginez.